epaiketan 40 pertsona eta Euskal Herri osoko 110 taberna eta elkarte aurkitzen dira, tartean Ziribiri elkartea. Urte luzeetan herrigintzan lanean aritu den taberna eta elkartea da. Edonorentzat edonoiz irekia egon dena. Herritik herriarentzat eta herriarekin lanean mugimendu osatzen dugun kideok bezala. Bizi dugun egoeran onartezina bilakatzen da berriz ere Ezker Abertzalearen zuzendaritza politiko bat epaitu izatea eta herriko taberna eta elkarteak ixteko arriskuan egotea. Baltasar Garzón epaileak auzia zabaldu zuenetik 11 urte pasa direnean, herri honek behar duen konponbidearen bidean atzera pauso bezala ikusten dugulari. Inork ez du ulertzen bizi dugun testuinguru honetan eta 11 urte geroago jardun politikoa eta kulturala garatzeagatik. 40 pertsona espetxatuak eta 110 taberna eta elkarte ixteko zorian egotea. Guzti honen aurrean salaketa ireki eta indartu behar dugu, babes dinamikoak piztuz. Lerro hauen bidez, Lasartorian subjektu sozial eta kultur aktiboen Ziribiri elkartearen aldeko ekimena bultzatzeko konpromiso erakutsi nahi dugu. Ia 25 urtez herrian lanean egon eta gero, herrian erabat txertatuta dagoen eragile baita. Beraz, elkartasuna eta babesik berona Ziribiri elkarteari, eta bera osatzen duten kide guztiei. 35 epaiketa politikorik ez, Ziribiri aurrera.